Arratsaldeon, zer muzarete, ongi etorri, Eusko Ikaskuntzaren tarte berri honetara, eta, noski, Onda Baskaren sintonian zaudete. Bueno, jakingo bezuenez, aurten da Aitzol Jose Arizimuño Olasoren heriotzaren 75. Urteurrena, iaz ere aurreko ikasturtean itzen genuen honi buruz. Eta gaur berriz ere hori etzak hartuta, gaur ezagun bihar izango dela hain zuzen ere urriaren 17an 75. urteurren hori. Eta hau etzak hartuta baitein nahi berriz ere Euskal Pizkundea eta Aitzol zenari buruz, baina gaur era ezberdin batera egingo diogu gai honi, hain zuzen ere, gaur Euskal Pizkundea eta haur abesti buruz egingo dugu. Izan ere, Euskal Pizkundeak aurren abestien arloan ere lan asko utzi zituen. Eta garrantzitsua izan zen noski honetan ere. Eta horri buruz egin nahi dugu, gogora bezon baita noski Donostiako udalak eta Eusko Ikaskuntzak datorren urriaren 19-21 hitzaldi eta mainguru batzuk organizatu dituela, eta horri buruz egiten dugu eta horretarako, hementxazko gurekin, bi gonbidatu, biak eraski ezagunak izango zaizkizuenak, alde batetik Jose Ignacio Ansorena, ez da lehenengo aldia gurekin hemen dagoena, Eusko Ikaskuntzaren saioan, Arratsaldeon, Jose Ignacio. Arratsaldeon bai. Eta beste batetik Xabier Otaegi, gaur ezaguna ingo zaizuena, Txirrimir eta Txiribiton nibilitakoak biak, Xabier Otaegi, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Tira, hain izango entzulek esango dutez, eta zertara dorra hauez, tira, lotura garbi dago, baita ere esan barra dugu, Txirrimir eta Txiribitonek 40. urteurrena beteko duela urten, 40 urte asko iranoski, eta aipatu dugun bezala, Euskal Pizkundeak aurren abestien arloan lan politak utzi zizkigun, eta bakizuen ez, Txirrimir eta Txiribitonek aurren arloan zer ikusi handia dauka. Beraz, hasteko gordatuko dugu eta koatingo gara noski Aitzol eta Euskal Pizkundearen belaunaldia zer zen eta hauek zer ekarri zuten, ez? Zer zen Aitzol eta zer suposatu zuen honek Euskal Herriarentzako eta Euskal Kulturarentzako noski. Baina hor txiki bat, aurten ez ditu 40 urte beteko, martxoan ikasturte honetan. Gertatzen da, ikasturte osoari emango jogu ospakuntza zentzu bat. Gortxatik, honek jartzen dio abia da. Egia esan da, Aitzol eta Euskal Pizkundearen ekimena Tolosako udalak jarri zuen martxan, eta gonbite bat izan zen. Zerbait antolatzen zuen guztiei, gonbitea hori kontuan hartzeko. Eta niri ditu ziaten, Donostiako txistularien buru naizenez, Donostia kulturatik, Donostia kulturak ere horren bai hartzuna jaso nahi zuen, eta hasiera baten, esan ziaten, Donostiako txistularien abuztuko kontzertuan, tarterik zegoen horretarako. Gogo sartu nuen, eta horri eskaini genion kontzertua. Baina bide batez, gure 40. urteurrena nola ospatu buruan genuela, Xabier eta Txemarekin, Pailazo taldeko lankidekin epatu nuen, eta proposatu nien hori hitzaldi bat egitea, aurren abestien alorrean, Pizkundeko jendeak egin zuen lanaren inguruan. Ondo ikusi zuten, Donostia kulturako ere proposatu nien, eta behiek ere ondo ikusi zuten, eta orduan, hoixe da helburua, haiek egindako lana, gogoraztea, interesgarria dalako, oso importantea da memoria izatea eta horrelako kontuan hartzea, eta gure kasuan nik uste eragin handi xamarra izan dutela, eta gainera iruditzen zaidalako, benetan Aitzol eta Euskal Pizkundea ekimena bideratzen dutenek jarritako ildo nagusia oso ederki topatzen dela guregan. Alegia, haik esan zuen Aitzolen heriotzaren urteurrena da, 75. Baina ez ezagun kontu triste gixan aipatu, baizik eta pozgarri eta etorkizuneko kontu gixan. Eta gure kasuan oso egokia zen hori. Eta horretxeatik, hitzaldia hemengo dugu, 20an, ziklo horren barruan, hitzaldi musikatua, eta... Tengo gero hitzalditazen inguru dauden, gero mentxako gitaragua. Aitzol eta belaunaldien ekarpenak handiak izan ziren, Euskal Kulturarentzat.
Bai, dudarik ez. Ez dira kasu honetan kantua bakarrik, baizik eta honekin batera ekarri ziren hainbat gauza, ez? Pospolina taldearen edo ekintza guztiak, eta bat hortan oinarritu dugu guk eskaini behar dugun hau, batez ere pospolinak eta inguru honetan sortu ziren hainbat kantuekin eta bar. Baina bai, berbizkunde hau izugarri izan zen Euskal Herrientzat, eta oraindik hor darrai gainera. Bai, nik uste gaur egun Euskal Kulturak bizi duen egoera neurri handi batean, oinarriak antxe daudela, eta ura gabe ezin zitekela amestu ere egin gaurko egoera. Bueno, esaten genuen urterrun hau ospatzeko edo, ospatu, heriotza bat ezin ospatzeko, baina behintzat bai badakigu hauek zer utzi ziguten, eta bai poztekoa dela. Donostiako udalak Eusko Ikaskuntzarekin batera antolatu ditu hitzaldi eta maila inguru batzuk, datozen urriaren 19, 20 eta 21 baterako. Donostian izango dira, zehazki Santelmo Museoan, eta bertan, 3 egun hauetan hitzaldiak eta maila inguruak izango dira, era guztietakoak, noski, denak Euskal Kulturarekin lotuta. Xabier Uskitza izango da, bere hitzaldia ematen, Lurroso eta Egi ere bertan izango da, eta aipatu bezala, gaurko gure bi gonbidatua, Jose Ignacio Ansorena eta Xabier Egi ere bertan izango dira, hauek Euskal Pizkunde eta haur abestiak gaiarekin. Berarekin noski, Txema Vitoria eta Jose Rasenprena ere izango dira. Beraz, ondoritzen zaizu, pixkat esplikatu ezagun zehazki nola lotzen den hori, ez? Badakigu garai hartan lan handiak egin zirela, pauso handiak eman zirela aurren abestien inguruan, baina nola lotzen den zuzuek, nola izango batez ere zuen hitzaldia? Bueno, gure hitzaldia hasiera batean da, aurrena, baliatuko dugu hau, nola baita haien ondorengo sentitzen gehalako, gogorazteko, 40 urte ospatzen ditugula, eta 40 urte urrena dela eta abian jarriko ditugun gauza batzuk aurkezteko. Eta besteak beste, hor disko bat prestatu dugu. Disko bat, pospolina, izenekoa, pospolina, haurtxo denok elkarturik. Orduan hor, abesti bilduma bada, lehendik grabatuta dauden abestiak, batez beste. Haurtxo denok elkarturik, haiek pospolina mugimenduaren himno gixan ibiltzen zuten, eta hori grabatu berria dugu, eta disko bat izango da gehien bat erregalatzeko. Itzaldira etortzen den hori disko bana erregalatuko diogu, eta orduan, gurea da gehien bat eskerrak ematea. Alegia, nik uste jardun guztietan bideak urratzea izugarri garrantzitsua dela. Oianan barruan, eta kultura unibertsalaren oian handia zen euskara bezalako hizkuntza gutxitu eta trakestu batean, garraietan, oianan barruan bideak eta bide txirrarak bilatzea eta egokitzea lan handia da. Beti aitzindari izatea lan handia da, eta hauek hori egin zuten. Eta erakutsi zuten kemen izugarria, lan egiteko handia, itxaropena, eta, gertatu zitzaien gero, handia gertatu zitzaizkien. Gerra ondokoa, gero belaunaldi berri bat etorri eta gehiagi bilartu ez, haien lana, orduan, behaiek erakutsi zuten alaitasuna, postasuna, eta gero tokatu zitzaien amaiera, ez dakit nik uste, ez zaiela behar beste eskertu egin zuten lan handi hori. Gu zordun sentitzen gara, bailazo bintzat, Xabier kontatu ezak egiago, personalki, ni baino gehiago esatu baterako nemesio etxaniz, ez? Eta gure hasierako kontu da, 40 urte beteko ditugu, baina gu gabe, bakartu gu gabe. Oiek gabe, gu ez ginen izan esango. Eta eskertu nahi dugu. Eta, esker honez, egingo dugu hori disko hori, ezta? Bai, hor egia da, gure azken diskoa da, momentuz bintzat, azkeneko disko izango hori, eta neurri batean lotu daiteke gure lehenengo diskoarekin. Gure lehenengo diskoan kantatu edo grabatu genituen hainbat kantu, orain ere berriz ere emango ditugu gure hitzaldi horretan, eta disko hortan ere azalduko dira, baina abia puntu bezala oso garrantzitsua da, zesango nukenik kirikiriken, gure kiskita miskita kaskamenon garai hartakoa, Paristin atorren artista bat naiz ni, eta honelakoak, hoiek Nemesio gandik eta Euskal Piztungedeko hainbat jenden gandik sortutako kantuak dira. Hoiek izan ziren gure ez da abia puntu, guk ere sortu genitu, sortu edo bildu genituen beste batzuk, ala nola pintxo eta honelakoak, baina kantu hoiek espalira, Piterrek esan duen neurrian,
akaso guk genuke momentuan zera materialik izango horra biatzeko, bai diskoak eginaz, eta bai gure jende aurreko emanaldietan, ez? Eta neurri hortetik normala da guk eskerrak eman izatea. Horri esker sortu beginen pailazo kantari bezala ere. Mira, kontu bada hor, gu pailazotzen hasi ginenean, egia esan da, geurok ere ez genuen uste olako hainbeste urte irango zuenik, eta hainbesteko sona lortuko zuenik, gu ekintzaileak itxatitzen ginen, Euskal Kulturan ekintzaile, ikusten genuen, zerbait inberra horren arloan, burutu zitzaigun gontxo, umei pailazo guztan zaizkie, egin dezagun pailazo talde bat, eta hasiera batean ez zuen beste munduko jartzen izan, eta batez ere Euskal Kulturaren munduan, orduan, Euskal Kultura bat zebilen goi asmo hunditan, ez da egite pirandelu itzulitan teatro egiten, eta hau niminekerie batzen, bueno, egia izan zen. Baina, harrera hundira, zeinek emango zigun eta Nemezio Etxanitzek. Apaitxarra zer orduako, 72 urte zituen, okerz banago orduan, deitu genion, eta bere pasatako guztiaren ondoren, han urreatu zitzaigun, kresala da, gurekin egon zan, hainbat aldiz, eta batez ere jokatu zuen, bueno, alaita hola zan, barra errexeko zan gizona, bere sotan azarra jantzita, baina batez ere eskuzabal, zeukan guztia, bai informazio aldetik eta baita material aldetik ere, bera ekarri zigun, eta utzizun gure eskuetan. Bada pixka bat mugimendu haren ikur, ez da? Nemezio bada pixka bat horren ikur. Horren zarrata harek zitun garai hartan arazoak bai familiaran, osasun aldetik, eta bueno, gobernador zibilak intzaten ze borroka zituen, eta alare umore honez eta eskuza bat jokatzen zuen. Zemat urte zen dituzten orduan? Mazazpi mesortzi. Hain gaztea zezinaten? Hogei genituen. Igual, mesortzi meretzi. Mesortzi meretzi zengo nik. Mesortzi meretzi. Txeberke meretzi eta nik mesortzi. Ulor eldeteke paiaso gintza edo musikari gabe, abestiri gabe. Egin diteke. Eta makillajeri gabe ere bai, eta estenatokirik ere gabe ere bai, baina oso minimalista izango litzateke azkenean. Baina musika eta kantuak zera dira, aberasgarriak dira, orduan bai pailazozan, bai edozen ekintzan gero eta elementu aberasgarriago gehiago sartu hobeago da, eta kasu honetan musika zesenik ez. Bueno, gehien bada pailazo zetan kerakoa da. Izan dira pailazo handiak musikari gabe lan egin dutenak, baina gehien da musika eta dantza bizitzaren jokuan sartzen dela, eta lagundu egiten dutela, pailazotan kera bati gain. Eta umeen munduan kantuak garrantzia handia du. Izugarri erakartzen ditu, eta haientzat beti poso handi bat uzten du, eta poso hori polita da. Bueno, zuen abestien artean, zuek aukeratu dituzuen abestien artean, badira oso ezagunak, Zapizuria, norkezu gogatuko ez, Atza Felipe, hori guztiak garai hartakoak dira, edo zuek, beste nomatetik hartutakoak, zuek egindakorik badago, egokitutakorik. Geroztik bai, baina lehenengo diskoan izuzen, eta lehenengotako diskotan, kantu asko dira jende hauen gandik jasotakoak, gero apurka, soazi ginen gu geureak sortzen, gu geureak egokitzen, eta bestelakoak ekartzen, baina, urte askotan gainera, beti disko gehienetan egonda bat edo bi edo sartu izan ditugu garai hontako kantuak. Bai, hauek guretzat izan zen, lehendabiziko diskoaren oinarri, baina hundiena. Ja lehendabiziko diskoan, kiskita miskitek askamelon gitxan eindakoa. Izan zen, 75-ean? 75-ean izan zen. Baina, geurok sortutako bi edo behin pare bat kanta sartu genitun. Baina beste gehienak hauenak ziren. Eta gero, balio digu, izan digu, hauen ereduak, bide berria egiteko, baina eredu gixen ere. Nola, ze plantilla, ze molde erabili behar da. Zate baterako, hauek egin hainbatetan, herri abesti bat hartu, baina egokit, askotan herri abestietan dagoena da, mutur bat bakarrik, ez? Intuizio bat itxak muturtxo bat, baina ez dago garatua. Horun egileak, gero garatu iten du. Eta Manuel Lekonak egin zuena aldapekoren doinuan Euskal Herriko mendiekin. Euskal Herriko mendiekin, eta gainera behaiek zeukaten kontzeptori abertzaletasuna Euskal Herriko ideia osoa erakustea, eta horun eskualde bakoitzeko mendi bat aipatuta, aldapeko doinuaren gainean, Euskal Herriko topografiaren irudi orokorra ematen dio abesti hori ikasten dunari.
Gero geuke bultzatuta, antzeko zerbait egin zuen, Angel Lertxundik irutxitorekin. Irutxito abesti zarra da, baina hori pusketa bat kantatzen dena, Angel Lertxundik egin zigun, tikitaka tikiton diskorako, egin zigun, ipuin oso bat. Bai, eta geurok ere batekin egin dugu hori, ardo oso eskerratutakoa tuterako astuarena, zate baterako, edo barnon oten itzenik, errori abesti baten muturtxo bat hartu, oso gauza txikia dena, eta hortik tiraka eta borobildu eta osatu, ez? Hori eredu bat izan da guretzat. Eta gero beste batetan, gero, gure repertorioan abesti gehiena geuro sortutakoa dira. Baina, hauen moldea, bai, doinu eta izak, normalean, bai. Kolaboratzaileak izan ditugu, musikarloan ez letraldean gehien bat, baina hauen plantilan askotan oinarrituta. Nolako behar du, abesti batek ume bat erakartzeko? Pentsatzen umeak ere hain inozak ez direla, Inozak ez dira. Erreza behar du izan, geota errezagoa, hobeagoa, bai aurrentzat eta bai edonorentzat, Kantu errezak egiten dira ospetsu edo ezagunak. Baina behar duna da, erreza izan, polita izan, eta kasu honetan, aipatu ez dugun gauza bada, pizkundean sortzen den hau dena, mugimendu hau dena, honek ez du bakarrik kantuen eta historia ekartzen baizik eta ikusi beharra dago, eta aipantu beharra dago, zenolako kalitatea duten kantu hauen letrak batez ere. Letrak txundigarriak dira. Edo zein ikusten da zenolako aberastasuna duten jende hauek letrak egiterakoan, ze puntoreño ezagutzen duten ere umeen mundua, ze onomatopeiak erabiliz, kantu, haurtxoen hizkuntzako hainbat elementu erabiliz, nolakoak sartzen dituzte kantutan, eta lortzen dituzte kantu errezak, baina horrekin batera gustagarriak, eta izugarri sankorrak, ez nahi dut, ez dakit, mezua dutena. Txip eta txup, adibidez, txip eta txup zera da, sonidoak dira, onomatopeia dira gai batean, baina hitz gutxirekin kontatzen duten ipuin izugarri polit bat, eta azkenean bere morale jata guzti. Osa, espatzekoa da. Bai, Xeberrek esan du, kanta errexak izan barutela, baina errexa nondi biratzen dan. Txip eta txup nondi biratzen dan ez da errexa. Izketa aberatsa dauka. Errexa izateak ez du esan nahi errexa egiten denik. Errexa gelditu behar du, baina errexa izateko askotan lan handi egin beharra dago. Baina errexa, esan dut, aurrentza, gaur egun zoritxarrez pedagogia, ez da teorikoan egin beste, baina praktikoan inozokeria asko zabaldu da. Eta badirudi, umei erakutsi barzezkiela heldu tontoen kontuak. Ez da horrela? Umeak oso pixkorra dira eta oso azkarrak. Da badia kanta asko gustatzen da morokatua. Morokatua gu jarri genio musika. Hori bertsoak intzitun txomin jakajortajarenak. Ez egite, 18 bertso zean ez den. Eta hori guk ezagutu dugu, nola aurrak eskastuetan, 18ak buruz ikasten zituzten eta deklamatu egiten zituzten. Alegia, umen garunak askorako ematen du. Txipeta txupere, kontxo, ez da erreskeri bat. Horren zertatzen da? Nek hori ikusi du jende askorengan umetan ikasita abesti hauek, eta gero konturatu dira, asko zazberan dugu, handik urtetara konturatu dira, zer ari ziran izaten. Hori esaten gartatzen da. Eta umeak ulertu behar du, baina umeak gauzak ulertzen ditu bere mailan. Eta hauek hain ondo kontrolatzen zuten aurizkera, hain ondo, bazekiten zertzan importantea. Umeak abesti bat ikaste dutenean, ez dute hainbeste gaur egun asko uste duten bezala mezua esan dezagun ulertu behar. Baizik eta horrekin dauden beste guztia. Esate baterako hizkuntza baten eufonia zeintzua. Edozein hizkuntzatan daude eufonia eta kakofoniaren arauak. Gauza batzuk on egiten diote euskal belarriari eta batzuk txar. Eta orduan euskal eufonia kantuarekin sartzen zaie konturatu gabe. Txip eta txup esaten ikaste, edo morokatua, edo ez. Txikitandik ikasten duenak, pitorik ulertu gabe ere, baina euskal hizkuntzaren erritmoa eta beste hizkuntza mezua da. Hizkuntza eta estetika mezua. Eta estetikarako gaitasuna garatzea eta sakontzea persona batengan, hori etorkizuneko apostua da. Eskotan ez da, batzutan bezatzegu ideologia kontala, idea hauek sartu behar dizkegu. Izan daitezela, ez ideiako indik ez daizkio. Kontu aztertu, ez daiz importanta ez. Hortarako bai ez dirala gai.
Aldiz, bereizteko hizkuntzaren tonalitateak ze joko ematen duen, koloreak ze ematen duen, hori dena, ondo bereizten dute. Eta hauek hortan, artista izugarriak dira. Bai, eta horrekin batera, divertitzeko. Divertigarria. Azkenean, ez dezagun pentsatu, morokatuaren horitzen naiz, txikian nintzenean, nola ikastolen ikasten genuen, deklamatzen genuen morokatuarena, baina morokatuarena, eta arrazoia du Piterrek, askotan ez genituen, bat, hitz batzuk zailak, zaila baino, erabiltze genituenak ziren, hor da, beraz ez genituen ulertzen, eta ez ginen kezkatzen eroiek zer esan izuten, jakiten potatzen genituen, baina divertitua zen, oso divertitua zen, horiekin batera, keinuak egitea, hau da, mimikaz laguntzea eta hori dena. Beraz, jolas bat bihurtzen zen hori, eta horrek garrantzia handia du. Eta emozioa transmititzen, hori importanta, emozioa. Hizkuntza bat lotzen bada emozioarekin, eta emozio honekin noski. Edo zen gertakari, edo zen gauza. Emozio honekin lotzen danean, horrek persona horrengan iraupena izango du. Baina, ite badeo izketa modu bat, dana hotza dan eta personekin zikusik ez dagoena, horrek ez dugu irautzeko mozearik. Norberaren emozioekin lotu behar. Hauek biltzen zuten hizkuntza modu bat, benetan emozioekin biltzen zena. Eta hori adibide asko, hori Anurrun etxe pospola esan dezagun, ez? Horre dago izketaren modu bat, Joseba Marti bezalako genio batek beste inork ez ditzuen egin. Genio hartu, Anurrun etxe pospola, tximinitiko, kea dariola, hola. Eta goiti bera, urrumakatzen du. Etengabekoa da, itzen jolasa, etengabekoa, sakona, ederra, eta hor geratzen da ez bakarri belarrian. Gazunetan, bihotzean geratzen da, eta horrek ematen dio, hori kantatu duenari, eta hori konprobatuta daukat, noizbait aur izan ziren hainbatekin. Abesti hau jarri, beak ikasi txikitan kantatu zen, eta dena mugitzen zaie, erraiak mugitzen zaizkie. Lotzen dute emozio handi batekin. Eta hortik datoria hizkuntzarekiko lotura handi bat. Zenturotan zein abesti azpimarratuko zenituzkete zuek? Zuen abesti bildumo horretatik, eta orain grabatuko zuen CD horretatik, zein uste zu dela zentu horretan, bai umentzako eta hizkuntzaletik, eta baita, beste hainbat arlotan, aberatsenak edo. Hor, banaka ikertuko genituzke eta bakoitzari atereko genizkiake bere balioak, ez? Batzuk dira beste baino divertituagoak, ganberroagoak enuk esango, ez baiti, baina bai, beste batzuk aipatu duena, Ainurrun etxe pospola, izugarri unkigarria da, horrek tipori gogorrena ere bigundu egiten du, ez? Urrumukatzea, aurrari muin ematea, besotan erabiltzea, eta hori denak erakartzen ditu, baina izugarrizko errestasunez, itxuraz izugarrizko errestasunez, plas potatzen baldin baititu, ez, kantuak. Oso abesti, hori zate baterako, netzate paradigma bada, Ainurrun etxe pospola. Hainbat konturen gatik. Bat, abesti honekin erotuta ibili ginen, egila zeintzan, ez zin aurkitu. Ni oso zalea naiz Euskal Herriko abesti bildumetan begiratzen, artxiboetan begiratzen, herriko kantuetan begiratzen, inondik etzan doinu hori agertzen. Azkenian, matraka handi bat eta gero, ari mutur bat aurkitu nuen, eta Katalunian, baina ez zen Kataluniako hala, doinu hori da Bienan jaiotako musikari bat dena, eta Emil Jacques Dalcroze. Eta hori zen, 20. mendearen hasieran, pedagogia musikalaren sortzailea, musikari izugarria handia, orkestari etorea, kompositoria handia, Ginebrako konservatorioko zuzendaria, eta honek sortu zuen eurritmia. Gero gaur egun ondoren sortu diren pedagogia musikaleko mugimendu guztiak, Karloff eta guztiak, askoz gero etorri dira. Hau zen izan zen sortzailea. Eta honek zeukan Parisen, instituto bat, Dalcroze institutoa, eta beste inbalekutan ere, hauek ezagutu zuten honen metodo berria. Orduan, esan nahi dut, ez zirala, askotan erakutsi da, hauek zedia, antzinako kontuekin, antigualeko kontuekin, ez zeukaten beldurek, eta jo zuten pedagogia berrienetara. Garai hartan, iraultza bazana. Honek gauza erragite ditu. Eta handik hartu zuten hainbat eredu, eta beste, doinu hau bera. Hau, Dalcrozek egindakoa doinua. Baina gero,
Orduan, begi zorrotza izan zuten aukeratzeko, zuten beldurrik izan eta berrienetara jo zuten. Eta gero egitu zuten letra izugarri batez. Eta, hori Josea Marki egiten zuen, berak egin zuela aurkitzeare kostata, eskerrak Juan Mari Lakuenaren testigantzari berosa Manuel Legonaren bitartez. Eta Josea Marki gaixoa tentesizean afusigatu inbaitzuten. Orduan, esan dut, kontxo, abesti horre behiratuta bakarrik ikusten dugu, hainbat hildo nola mugitzen ziren elementoak, ez da? Doinuak, eta abestien doinu guztiak, doinuarekin datoz, zuek beste bat pentsatzen, doinu jarriko zenietela baita, ez? Pentsatzen dut, batzuk letra soian izango ziren. Bai, morokatu adibidez, Peter garri zion doinua, eta horri bezala beste askori. Bai, txipeta txupera. Bai, horiek deklamatzeko ziren, edo, txipeta txupere kantatu iten zuten, baina bertsolari doinuan. Hoitako batzuk guk egin genduen, doinua sortu, halako nortasuna aukizezaten, ez? Eta horrekin zabaldu dira geroago. Baina, oinarria beraien zen, guria zen lan txikixagoa, beraien oinarria zen potentena. Mugimendu hori pospolina etzen zaio, zitzaion, nondik atorri itzau, kontzertu hau. Horre, hainbat kontu hode. Aipatzen ditugun guztiak, behaiek ere zuten jaingo pospolinakoa zianik. Alegia, hor zeon Euskal Pizkundea. Eta, ben artean, gaur egungo izkeran esaten dana, zegoen alako sinergia handia. Denak ezagunak ziren, batez ere gogo batua zeukaten, gogo bat. Horre, apaisak zer ikusia handi izan zuten, zeratik, elkarrekin ikasi zutelako asko komilasen, eta gero Gasteizko apaiztegian ere, komilasen horixe izan zen, hauetako askoren irakasle. Batez ere euskera eskoletan. Orduan, euskaltzaletasuna sartu ziren, Aitzol, Jautarkol, uste dut Jakajorta Jarena ere bai, horixen ikasleak izan zirenan. Irigeina Baitia ere uste izan zala. Gero horren beste, Gasteizen, Barandiara, Lekuona eta pilo bat elkarrekin ibili ziren. Eta haien familien bitartez askotan, arrebak zirela eta horiek ibilizituzten andereño jartzeko, orduan, halako movimendu bat. Baina Donostian, 1928an, sortu zen talde bat, Saskinaski egiten zuen horrek, folklore aldetik eraberritu dantzak eta oiturak eta oholtzara eramateko. Jose Olaizola eta, hainbat Jose Buñuelak ere parte hartu zuten euskal dantzak egokitzen. Eta horren barruan, beste bi apaizek, Ramon Labordak eta Miguel Oak, biak Muñoan eskoletako irakasle izan dagoak, sortu zuten pospolina. Alegia, pospolina zen mugimendu bat, umentzat, Saskinaskin barruan, ez da izen batean joko zeukaten harreman instituzionala, baina, hortan, kursalen noten zian, eta horiek, zehazan, aur txikiei, euskal dantzak, euskal oiturak eta euskal kantak ere erakusteko jolastuki bat esan dezagun, hori elkartzen zian, ez? Iriamak partatu zian, hortan, ez? Bai, uste dut, nire gurasoak ere juten zian, horren, ondo pasatzera, baina ondo pasatze hortan ikasten zituzten, abestia, dantzak, horren, hortxe zegoen talde. Talde bat ziren, asmoa matez den, gero, zehazkin movimendu hortan, pospolinan movimendu hortan, sortzaileak Ramon Laborda eta Migueloa izan ziren. Baina behin artean harremana zeukaten, eskatzen zioten zeratik ezazu abesti bat egiten, edo besteak abesti bat egin taizue, abesartzen dezuen. Eta orduan, horre, Xabir Txuetazuna, López Mendizábal, López Mendizábalek liburuxka bat atea zuen pospolina izeneko, eta han biltzen zian abesti guzti hauek, eta asko dabe, oso ederrak, eta hortxe ikasten zian guztiak. Lehen epote zuena kuriosoa da, mezuena, ez? Askotan, umeek eta ikasten dutela letra, baina ez dakitela zer esan nahi duen, eta gero izan da momentu bat, esaten duen, ahi bila zinik zer esaten nuen. Horrein ikuste ere, aberastasun hori badaukala, ez? Naizta momentuan igual ez konturatu, denbora den podirioz konturatzea benetan, mezu horrek zer esan nahi duen, eta horrelako letra batzuk zen zuelen, nahiko aberatsa direla, kontuan hartuta umentzako direla, eta nik uste hori interesgarria dela, ez? Hor badago gainera
elementu batzu. Hau da, lan literario ona dagoenean bezala. Novela edo poema benetan ona dagoenean, aurre irakurtzen dut, hemendik 2 urtetara, eta beti aurkitzen diot besti irakurketa berri bat egiteko, zeratik, esan zagun polisemiko edo mezu ugariek dauzkalako, neure egoera eta munduko egoera desberdinetarako balio dute. Ona direlako, ez daude lotuta. Orduan, ez da bakarrik ez dute ulertzen, baizik eta ulertzen zuten bere maneran. Beste modu baten. Orain beste edade batekin, beste modu baten, eta beste baten. Abeste hain bat, endola baite, konsumitzeko eta erreix botatzeko diren abestitan, justo gertatzen da kontrako, bani uste, gure korrelan badegu, adiske bat, gare bateko abestiak izugarri gustatzen zaizkionak, Leon, eta batzutan egorazten ditunean, gero komentatzen, jode, haze txorra kantatzen ziren, gazte garaian, ez dakite, la fiesta de Blas, o tipo en la fiesta de Blas, todo el mundo tenía una copa de masas, bueno. Baina divertitua ziren, ez da gabetak itxera. Eta kantatzen eta honek uste zu, eta bueno. Hoi bai ez dutela posorik usten, ez? Oye, ez du ezer usten, bueno, dia, konsumitu eta botatzeko, eta sakarreta botatzeko. Hauek ez, hauek dira sakonera eta urrutira begira, etorkizunera begira egindakoak. Horretxeatik, oraindik ere, kantatzen dira besti horiek, hainbeste urte pasata, eta oraindik ere balio dute. Zango dituzte gauza batzuk noski, aldatu beharra egian, mundua izugarri aldatu beharra, baina oraindik ere balio dute. Horrek zerbait ari hasi nahi du. Bueno, aipatzen genuen, Txirrinbir eta Txiribitonen 40. urte urrena, izango da leheneko Fointoren zait aurten, baina, bueno, datorren urtean da, 2012ko martxoan, bai ikasi urterotan, eta aipatzen dugun hitzaldi hau, edo mai inguru hori izango da, ekitaldietako bat, hori ospatzeko ekitaldietako bat, ez? Zer gehiago ingo da? Bueno, hau ez da ospatzeko izango. Ospatzeko, bai, aitakia egin, bai, beste. Bai. Zer hori grabatzea, zer gehiago ingo da, ez? Zer gehiago. Zerdeak grabatu baino, aurkestea. Grabatu da ya dago, eta bai, produzituta eta dena, ja, bai bat dago. Bueno, grabatu dugun bakarraz ere izan da, urtsu danak elkarturik hori izan da, grabatu dugun kantu berri bakarra, hori ezpai genuen grabatua, oin arte, bestelako guztiak bai. Gero zingo digun, bueno, hainbat gauzatxo, egin dugu, zera kontzerturen bat edo beste egin dugu euskal, zera, orkestarekin, Euskadiko Orkesta Sinfonikoarekin. Hori kurso maiena izango da, ekainan. Gasteizen bat eta beste bat Donostia. Eta sortzen diren beste gauza batzuk, ez dakigu programakin edo jarrituko dugun ala ez, eta hainbat gauza. Ja, hori da telebistan ere, bueno, inork ez da ezagutzen. Bueno, ez beste hainbat. Ez gaude ere egundoko ospakizunak egiteko, ez asmotez gogoarekin, baizik, eta bueno, suertatu da, hau dagola, 40 urte betetzen direla orain, eta aitzeki politia izango da. Bai, bat egingo ditugu, esate baterako martxan jarri behar dugu ja, azarotik, lehiaketa bat, Facebooken bitartez, jende apartatu ezan, eta da abesti, gure abesti batzuk, hauetako 5 aukeretu gita, hilabetero, azarotik martxora, jarriko dugu abesti bat Facebooken, eta horren inguruan, nahi dunak partartu ezake, bideoko eskor batekin ez. Nahi duen ganberra da, nahi duen pailozekeria egiten, minutu bateko dira, laburrak, eta bideo simpleak, alegia, sakeleko telefonak egiten dian horietakoa. Horun, hilabetero, jendeak Facebooken bitartez erabakiko du zein dan honena. Eta horre, saritxo bat izango du, bat aldeko bakoitzari produktu batzuk emango zaizkio, txirmita txibitan produktua, motxilak, liburuak eta lokauzak, eta gero, 5 hilabetetan, irabazle gertatu diren hoien artean, horren beste gitaldi bat. Finala egingo dugu. Finala. Eta hori hori sari potola izango dute, 3.000 euroko saria. Txuloa gera. Txuloa gera. Ez, batez ere horrekin irakartzen dugun zerbait interesgarria. Hori, orkestaren kontzertuak egin behar gero egin dugu, beste gauza bat oso polita. Euskal Herriko musikari guztiei gonbitzea jarri diegu, nahi badute, gure abestiak sartzeko guztorrondan bere programetan. Nahi duenak dezala. Kontzertu bat daukate, ez dakit, Zaramatamako musika eskolan. Bate kantatu nahi du, piano lagunduta, ez da izer, jipetatxo, fenomeno. Koru batek nahi du, ez da izer. Akaso susturen bate bestera emango ez du, Seguro. Hasi gira jasuto batzuk hartzen, Guk jarri ditugu, gure abestien bersio asko daude, batzuk ahotsa eta pianolako, beste batzuk koruetarako, beste batzuk orkestarekin ere, jendearen esku, jendeak eskuratzeko modon jarritu, eta nahi duenak indezala. Gero ipuin batzuk ere, atera baitugu, ipuin klasikoak, baina
gure tarten gaudela. Gure personaiak tartekatzen direlarik. Bai, irutxerrikune. Bai, Txaino Gorritxo, eta honelakoak, klasikoak, baina bertsionatu ditugu, beraz, Txaino Gorritxo eta Irupailazoak ere horra saltzen dira, eta oso letra politiekin, eta batez ere oso marrazki politiekin. Zoragarri politiekin. Horo mai gauza. Ez ditugu gu marraztu, Gu gaina ez dugu produzitzen. Gu beti pentsatu izan dugu, komeni dela Euskal Herrian azpiegiturak egotea. Horren, liburuak egin behar dituzte, liburu gileak, eta disko gileak, eta beste batzuk egin dituzte. Guk irudiak utzi, eta zaindu kontua, gainetik, baina guez geha hortan sartzen, gu beste ofizioak egu. Bueno, 40 urte asko dira, esan duzu, hola... Pues non dubiratzen da, guk egin behatzen da, ez da ezer. 40 urte nik uste edo zer lanbidetan asko dela, eta ez duela edo zeinek lortzen, ez? Betxatzen, eta gaina arrakastarekin. Bueno, guretzat ez da lanbide izan, zehazmetz ez. Oso ondo pasatu eta jarraitzen dugu pasatzen. Jobia. Ez da gutxi. Serio hartu izan dugu, telebistan egon geanean batez ere, eta hola, eta bueno, jodenean, baina zaletasun handia izan da. Eta nik uste horrez alatu gaitxula. Horrek eta gero adiskede izateak ere, ez? Ez planteatzea kontuak beste modu batean. Bestela, ez dago zer eginik. Eta gustora egite hori, ez? Bertan zuek sinistea eta bizitzea. Claro. Nik uste du aurrak hori ere irakurtzen duela, ikusten duela, ez? Bai, hori beti esan hori da, eta egia da, estenan egiten diran edo telebistan egiten den edozein gauza ilusioakin egiten bada, eta irrifarrez egiten bada. Ni orain irrifarrez izketen ari baldin manaiz, entzulari ere egokituko zaio irrifarrez ari naizela, ez? Eta hori nabaritzen da, komunikazioen munduan nabaritzen da, eta guk pozez eta ilusioz egin izan dugu beti dena, noski? Bai, nik ez dakit zen urteraino, azken batean aktore batek fikzioa egiten du eta fingitu ezake, antzestu ezake. Akoratzen nean aiak herri batean lan egiten du kulturarloan, programador gixan, eta herri hortan gertatu zen behin gauza bat, bi laguneko pailazo talde bat, kontratatuta bere ekitaldia egiteko, eta behak etzun joan behar, zaiora, baina agenteak dituzion korreka joateko, aizilu bat zeula. Eta zer dauzan, bi pailazo elkarren artean resumentzian ondo konpontzen, eta pagatu berzieten, taloi bat bakoitzari. Eta ez omen zuten, egin behar bezala, edo batik gehiago, beste ez ordu zen, eta ukabilkadaka, bukatu zuten bi pailazoak, saio hasi baino lehenago. Eta gero saio bezan zuten. Ez dakit hau nahi zuten, ez dakit fingitzen oso artistak ziren edo ez, baina igual, bai? Hori ez nabaritzea. Humor beltza ingo zuten egun hortak. Seguro. Igual borrokaldire ematen beste organizatuko zuten. Egia da, ondo ematearen kontua, nik uste gehiago dela, saioan bertan igual nabaritu baino, gehiago da, azpigitura mantentzeko gara, talde bat mantentzeko, 40 urte irauteko hori importantea edo bintzat arazoak bideratzen ikastea. Hortarako bai. Baina gero, saio konkretu batean, askotan izan da, ez dakiz, aktore famatuk, beste aktore famatu batekin ezin ikusia zutela, eta hala ere pelikula zorragarria zutela. Agian posible da. Ez da gure kaso izan, baina. Baina 40 urte igual ez, behin igual, baina 40 urte ez. Eta noiz bukatuko da, aventura hau? Balin bakizu edo? Ez dakigu. Ez da gure eskutan hori. Ez? Ez da, baina pailazo izateari zaila da ustea orain. Esan dute beste gauza bada, ze martxan eramaten da, ez da? Bai, orain dudarik gabe, gari baten egon gerena, baina askoz lasaiago gaude eta gabiltzat, ez? Eta alaxe jarraituko dugu segurazki. Alaxe jarraituko dugu, ala beharrez, bai gure adinagatik, bai gure almenagatik, eta gero garaiak oso txarra daudelako pailazoen eta lanbide hontan bizi garen ontzat, ez? Baina noiz bait ez dut uste inoiz etengo degunik erabat. Segurazki, bai, eta apurka joango gera jisten, eta noiz pinka dituko gaituzte gauzatxo bat egiteko, eta beste batean bururatuko zaigu zerbait egitea.
Eta egingo dugu. Baina gainera, oingoz, nik uste forman sentitzen gehala, egiteko, urte asko dira, batez ere iretzat, eziko izan, 40 urte, baina, 48 behitu nik, 47 euskat, xabide pixka gehiago, hoinik sasoian sentitzen geha, pailazuna egiteko, eta gainera, pailazotza egokitzen da, bagoitzaren edadera. Ni akoratzen naiz, Charlie Rivel, pailazo famatua, bere 80 urtekin oindik nola hitzen zen, eta ni zuzenean ikusitanago bere anaia, Rogelio Rivel, Bartzelonan, ire honitzen, Rogelio Rivel, eta hua baizeola zarra, eta zoragarria zen, bera, egun hauetan, egun da hemen, antzoki zarrean, emankizun bat, hirudantzari zarrekin, iparraldeko hirudantzari zarrekin, Jan Esfrias, Koldo Zabala, eta Filipo Janburu, Pupu, Filipo Janburu, 80 urte dauzka. Eta emankizun bat eman dute, benetan zirrara jartzeko modukoa. Eta gorografoak, gero intzen alako ingurutxo bat bezala, eta gorazten zuen, debekatu intzien saltorik egitea, saltatzea eta ez, debekatuta. Baina haiek egiten zuten, edozein mugimendu txikirekin, antzegon eskarmentu, antzegon bizitzaren ritmoaren zentzua, izugarria zen. Bueno, denak nik uste, teatro dantzala, isiltasun batean denak liluratuta. Horren eskarmentuak ere balio du, asko balio du. Batzutan, kontatzen zea, gaztetan, 20 urtez, energia pilo gaztatu behar dezula, jendea moiarazteko, eta beste momentuak, baina nik igual energia gutxiago daukat 20 urte nituenean, baina ez hori dena gastatu behar. Errekurtso asko zazkiago, gerotak gehiago. Begira da. Keinuak. Dena beste esanguratsu estasun bat daukaz. Beraz, esan zakegu, horretan, oraingo mirri, oraingo txirri, eta hasirakoak ez dira berdinak, ez? Ez da izenetan ere, hasi ginen kiski eta miski. Asko zahartu dira, personaiak hor daude, personaiak, fikzioko personaiek berdina dira. Baina, bai, azpian dagoen eta erakusten duten irudi hori ere, asko zaharragoa da, baina... eta horrekin batera eguneratua dago. Eta junior taldere hor daude, herri zerri biltzen, eta saioak ematen, eta oso gustora gainera. Haukatzen ari zeu denbora, 5 minutu gehiago itzeteko parada daukagu beraz. Azken erreflexioa egingo dugu, goratuko dugu, noski, datozen 19, 20 eta 21ean, hil honetako 19, 20 eta 21ean, hitzaldiak eta mahai inguruak izango direla Donostiako San Telmo Museoan, gora ezagun noski, lehen aipatu dugun bezala, Aitzolen heriotzaren 75. urte urruna ospatzeko esango dugu kako txartean, omenaldi gisa, ez? Jendez gainezka ondo din, oturko bat beti ez, hori batzutan izaten dejatea, piskola bila dagoela, ez da piskola bi, baino etortzen dan hori, diska bana emango zaio. Eta zegoen goda pikatzean ikuste, torrelako. Guk ez dugu jarriko. Norbete jarriko. Igual, ez da guk ez. Nik, bukatu baino baina gauzat, bai, ipatu nahi nuke bira. Aurten ere, pizkundeko elementua zandu bari gabe, baina ez aurra bestien alorrontan, gero gola nitzuen gari hortan ez, Jon Oñatibia, musikaria, txistularia, koreografia, ekintzailea, eta honek ere erbesterako bide hartu behar izan zuen, gaizki pasazun asko, eta aurten bere jaiotzaren mendeurrena gogorazten ari gara. Horren, hitzaldiare hitz hauekin bukatuko dugu, honen hitz batzuekin, berak idatzi zuen liburu bat, Nek eta Poz, erbesteratu baten oroitzapenak. Eta bera, liburuan ze eskaintza jarri zuen. Euskal Herriko gaztei, goi deiari jarraitzeak, batetik eman ohi ditu nekeen berri jakin, eta bestetik zeinen zoriontsu egin gaitzaken ikus dezaten. Horretik Nek eta Poz. Zenbat nek eman zien hauei beren goi asmoak, baina bestetik barruko poza hor zeukaten, eta horrek eman zien kemena aurre egiteko denari, ez da? Eta gaina, bere zardadean nola baitzateko, iratzeteko liburua, baina Euskal Herriko gaztei eskainia, etorkizuna beti buruan. Guk ere hoxe nahi dugu, itzaldi hori, naizta pailazo kitarekin egingo dugun gauza batzuk abestietan, eta gure bestiak ondien, ez da inondik ere aurrentzat. Gazteentzat, helduentzat eta nagusientzat. Bakoitzentzat balio bat zango, baina honik, gonbidapen berezien honike, gaztei.
komeni zaieta, horren berri izatea. Hortxe bat, lana eta pozaren arteko kontraste hori, ez? Bueno, azkenik galdera bat ingo dizuet, zer uste zuz hor dira Txirrimir eta Txibitonek, edo bai paiaso gintzak orokorrean, edo eta aur abestien munduak orokorrean, beranoldi horri. Zer izango izateke horretaz guztietaz, hori izan ez balitz? Hasieran esan dugu, akaso hau izan izpalitz eginetek hemen egongo, edo bai, baina bintzat abia puntu izugarria handia eman zion honek, eta honi eskerrak trampolina handi bat izan da, abiatzeko puntu izugarria. Gerokoak, baina oinarri hemen dago dudarik gabe. Bueno, plazera izan da, mi esker Josenezen Sorena eta Xeberota egi, jarretu zureekin, 40 urte baina nik uste energia gauko zuela pixa. Zer bat diteko bai. Bueno, eta entzulei gogarazi noski datorren astean ere, hementsi izango garela, Onda Baskaren sintonian, Eusko Ikaskuntzaren tarte berri batekin, besterik ez, plazer bat duzue. Datorren aste arte, izan ongi, aio.